Gaurko saio honi mendidoinuak deitu diot, baina mendidoinuaketik aparte mendiari buruz hitzingo dugu. Azken finen, bakit daramagun bidetik gaur pixkat aterako gehala, baina nire kapritxoa hoxe zen, nire bigarren afiziorik handina mendie da, eta mendiri eskainiko diogu gaurko saioa. Itxasgizona izango banitz, itxasoi eskainiko genion, baina ni mendizaletzat dauket behintzat nire burue, eta gaur kapritxo izango dugu. Eta saioa hasteko, duela gutxi bere ibilbidea bukatu duen untza taldearen aldapan gora joko dugu. Hemen mendilasterketa guztitan jartzen zuen, baina Euskal Herritik kanpo ere entzuten zen doinu hau hola mendilasterketatan da. Esan dizut, mendi doinoi buruz, aparte, mendiari buruz haituko gehala. Eta kontatuko dizkizuan gauza asko jakingo dituzu, baina nik dakizkianak botako dizkizut, eta zerbaitetako balio bado, oso ondo. Jakingo dezun horietako gauza bat da Euskal Herriko mendik altuna, 3 erregen maila dela, eta 3 erregen mailaren izen hori datorkio 3 erresumak hortxe elkartzen dielako. Nafarroako erresuma, Aragoiko erresuma, eta Bearneko bizkondadoa. Baina, guretzako, esango dugu, Nafarroko erresuma alde batetik, Aragoikoa bestetik, eta Frantziako erresuma. 3 elkartzen dien puntua hoixe da. 3 erregen maila eta horregatik bere izena. Jakina da, Euskal Herrian ikaragarrizko mendi zaletasuna daukagula. Eta arrazoiak bilatzen hasten bali gemagea, pentsa dezakegun, mendi zoragarri asko daukegu ingurun, da. Izan daike arrazoi bat, baina Aragoik bauzke mendi zoragarrik ingurun, bere Pirineokin, edo Kataluniak, edo Asturiasek eta Kantabriak Picos de Europarekin. Datutxo bat eman nahiko nizuke.
Hego Euskal Herrian 53.000 federatu daude. Eta Euskal Herrian 3 milioi biztanle dare. Orduan, 3 milioi biztanletik 53.000 federatu. Ondoren Katalunia dago. Katalunian 40.000 federatu dare, 13.000 gutxiago. Baino jende kopuru askoz gehiago da, 8 milioi biztanle dare. Orduan, guk 3 milioikin 53.000, beraiek 8 milioikin 40.000. Orduan, proportzion askoz federatu kopuru handiagoa dago Euskal Herrin Katalunian baino. Eta gero Aragoia juten bale magea bai 13.000 bakarri dare eta Asturiasen 7.000. Beraz, mendiz inguratuta gaudela, o mendi dotorez inguratuta gaudela hori, ez dakit, arrazoi oso sendoa dan. Eta nun egon liteke arrazoia. Segur asko politikan. Eta saioko naiz pixkat hau argitzen. Eusko Alderdi Jeltzalea sortu zen 1885ko San Ignazio egun batean. Bera baino alderdi zaharragoa Espainia osoan alderdi sozialista da, Partido Socialista Obrero Español, 15 urte lehenago sortu zen. Baina Partido Sozialista kentzen bali badugu, partidurik zaharrena Espainia osoan Eusko Alderdi Jeltzalea da. 1920 hamarkada hortan, Primo de Rivera diktadoreak Alfonso XIII oniritziarekin, neurri gogor batzuk hartzea erabakizun, hasi izan ikusten Espainiako osotasuna zalantzan jarri zitezkela, partiduk sortzen hasi zielako pixka bat periferikoak, ezta? Eta hartutako neurri horiek, Euskal Herrian eragina izan zuten. Eusko Alderdi Jeltzalearen elkargune guztiak ixtea erabakizuen. Batzokiak esan dezagun, ixtea erabakizuen. Eta orduan alderdiak bere ideiak zabaltzeko asmozeo ekimen kolektibo antolatuak sortzen hasi zen. Eta hortik hasten die lehenengo mendi irtera antolatuak, edo mendi bilkurak, edo nahi dugun bezala. Azkenen funtzio sozial eta funtzio politiko garbi batekin. Bertan landu eta zabalduko dira aurrerantzean alderdiaren goiburua, jainkoa eta lege zaharra. Eta alderdiaren helburuak, Euskal Herria, euskera, kristautasuna, eta aldi berean modernitateak zekartzen ideia dekadente hoiei ere aurre egiteko modu bat izan zitekeen. Gorputza eta arima garbi eta osasuntsu mantentzearen komenientzia. Beraz, mendia, natura, euskaltasuna, euskera, kristautasuna, kirola, horiek danak bat egingo zidan 20. hamarkada hartan. Gaur egun balore haie guztietatik, lotura gutxi dauke, adibidez kristautasunak mendizaletasunarekin, ezta. Baina nik esango nuke baita euskerak ere. Nik gogoratzen dut, duela 40 urte edo gehiago, behasengo Lasaileko prailek nola antolatzen zituzten mendirterak, aurrak eta gurasoekin, pixka bat kolektibitate hori sortzearen edo, balore batzuk transmititzearen alde edo, gure herri askotan mendi elkarteak daude, eta mendirterak antolatzen jarraitzen dute. Eta hortik aparte, magina bat kuadrilla bai herritan. Ataungo atzoko gazteek adibidez, ostegunero elkartzen dira txango bat egiteko mendirtera bat egin, eta landerrek grabaketa egin, eta hori holaxe osatzen du beraien bideoteka. Ordiziko jubilatuke, asteizkenero beraien txangoa, eta hola pilo bat, ezta. 1980 urtean, Martin Zabaleta Hernaniarra izan zen, lehenengo euskalduna mendirik altuenea diotzen, 8.848 metro ditun Everestera. Nik 17 urte neuzken orduan. Eta gogoratzen naiz gaur bezala ze ilusioa egin zian. Eta aldi beren frustrazio txiki bat eman nun. Zatik iluntze hartan,
garai hartan Televisión Espainola bakarrik egongo zen, eta Televisión Espainolako gaueko berriek, telediario ikusteko irrikaznean, aber ze esaten zuen. Eta eman zuen notizio, baino ez nik nahi nuen bezala nik usten nuen bezala bintzat. Bertan esaten zuen, Martín Zabaleta, el primer español en ascender a la cima del mundo. Eta ikusten zen argazki antzeko bat, ikurrina bat eginean, eta esaten nuen, bai, primer español izan betzek, minimote, baina, haina raro altzan esatea, lehenengo euskaldun ezala, eta zerbait ez, baina, bueno, etzan komeniko eta tira. Horren aurretik, 6 urte lehenago baita beste espedizio bat intzan, tximist espedizioa, eta 2 lagun han, gailurretik 350 metrora gelditu ziren. Gaue pasazuen han, urrengo goizen falta zitzaien apur hori eiteko, baina ez zuten lortu, egoldi txarra zala eta Angel Rosen eta Felipe Uriarte ziren horiek. Iaian geratu ziren, baina, hortxe. Esan dizudan bezala, hoixe dan ere zaletasunik ia hundina, hauken duta gero, afizio asko ditut, ez dakit, afizio geho bizio, ez dakit aspertzeko aukera gehiagik, ez? Oaingoz behintzat. Esan dut mendizaletasuna dudala, baina ez dakit mendizaletasuna sandonatotasun gehiago dauketen, zatik, gehienetan mendizoragarri horta juten naiz. Eta jende asko esatet, hainbeste aldiz horrea junda, ez aiz aspertzen beste mendipilo bat zerek, eta ez naiz aspertzen. Hori bai gehozta gehiago kostatzen zait, baina aspertu ez naiz aspertzen. Ez naiz bertara oso maiz juten naizen ero bakarra, askotan topatzen naiz ni bertan Musikin, Andonikin, Jose Antoniokin, eta Jose Manuelekin, eta Anderrekin, da beste Juanjokin, da badare, ni bezalako harrikarea dauken jende gehiago bai. Mendi zoragarria iruditzen zait, edozein ikuspuntutik begiratuta ere. Saiatuko naiz pixkat erakusten, bai ikuspuntu desberdinek, eta igoera egin, eta zerbait prestatzen duten. Hau Arbizu ingurutik daun ikuspuntu, zoragarri hemen die, Pixka bat gerturatzuko dugu. Hoxe, gehiago ezin dut. Euskal Herriko zaindariaren egoitza, da horixe. Aralarko Mikel Goiaingerua, Euskal Herriko zaindaria. Kantuak ere hala dio. Mikel, Mikel, Mikel gurea, gorde zaindu Euskal Herria. Eta bertatik badaun ikuspuntue zoragarri, Beriain edo Sandonato, hori muturre, hor puntia horixe, hor dago ermita eta punto geodesikoa, baina ongo gea 1221 metrora, eta horrek dauzke ia 1500, 1284. Eta hor beran ja Uarte eta, sakanako herrik. Ez dago gaizki, Mikel Goiaingerue, holako bistakin. Hau da, Sandonato Lizarrako tunel ondon daun ikuslekutik edo miradoretik begiratuta. Eozin lekutatik begiratuta ere zoragarri. Hor beran daude Dorrau eta Anaurrexago Unanu. Gero saiatuko gea hortik
horrea gora igotzen. Kamera honekin ezin dezakegu gehiegi gerturatu. Hortxe txontxor hortan dago ermitea, pixka bat ikusiko da. Eta eskubia jarraitzen baldin badegu, bere bukaera alden hor txontxor txiki bat ikusten da. Txontxor hori lezitza da. Eta horren beste alden dago Euskal Herriko erdigunea. Euskal Herria 7 probintziak hartuta, hortxe dago, erdigunea esaten dana. Zentro geografiko edo zentro geofisiko edo horixe. Zoragarria, Bueno, gero hortik gora iotzen gean eta goikoa erakusten dizudan. Zetak musika taldeko Pello Reparazek aitzeki eder bat jarri zuen unanura inguratzeko. Bideo bat egin zuen bertako inauteriktako mozorro eta maskarak eta horri dana pixka bat azaldu nahian ez da. Nik beste aitzeki bat jarri nahi dizut unanua inguratzeko. Dezun bezala, mendi eder horrezaz gain, begiraze gauza kuriosoa. Eliza Atarin, estalopen, akolitoa, apaizak egin pelotan jolasten. Eta Mikel Goiaingeroaren irudi ere bai. Sotana eta guzti, apaiza. Eta reboten, Sandonatoko ermita, elurtuta, politia oso. San Andres ermita, hemen debozioa hundie die San Andresi, eta badute hor errin bertan Hilerri ondon ermita, San Andres ermita, baina hemen elizan pintura hau oso ondo egina. Pintura hauen egilea Iker Uribe Laguntzarra da, artista benetan. Eta esan diatenez, eskolak baita grafitiren batekin join nahi dituzte, eta laister baten hori izango da bera, pintura horiek egiten, seguro dotore geldituko dela. Hemen berriz herriko plaza, berrituta, begira, ze argazki politik bat den. Garai hartako garbiketak eta egiten zituen modua, eta hemen hau esan ezaken potaje eta bere banda dela, baina ez da egie. Hauek Elgoibarko umore ona orkestina jartzen du bonboan. Eta oain ja, Sandonatu aldea, hasiko beha. Iristen gehan goraino. Igoera hortik aurrea jarraitzen du, baina hemen arbolarin erdialdea gutxi gora bera pixkat eskubiratu naiz zueiak usteatik, hemen harri bat kokatuta dago, ez dauke plakaik eta izenburuik eta ezer, baina hau Iñaki Otsoa de Odza, Iruñar mendizale ospetsua, bere omenez edo bere oroimenez edo jarritako harria da. Bueno, goaz pixkanaka. Igoeran erdie edo gutxi gora bera ingo gindun, eta horren fokatzen naizen puntu hori, ez dakit ezer ikusiko duzu, baina hortxe dau tunela, Lizarragako tunela. Lehen handik begiratu dugu, begirada bat behintzat eman dugu, alderdi honi. Eta hori xeak utzi nahi nizun, guatzala pixkanaka. Eta hau da pixka bat, gelditzen zaiguna igotzeko. Hortik gora jongo beha, eta gero hor eskubira hartuko dugu, hautza gora ateratzeko. Bueno, gero hangoitik beste zerbait izango dugu. Bueno, ja igoera bastante aurratu dugu, 3 urten baino gehiago egin ditugu. Baina erakutsi nahi nizun, gauzatxo bat. Baina dela urte desente, batek eukizun kapritxo bat. Hemen ikusten duzu, harri horiekin aldaretxo bat egiteko.
Eta bertan Jesusen bihotz bat utzi zuen, eta urtetan egon da, baina duela hilabete batzuk, baten batei kalte handia ingo zion horreko horreotekin eta kendu intzun. Beintzatia ez dago, eta ohitura daukeunon artean, honea etortzeko, sinizdun izan edo sinizdun ez izan, danon artean asarrea zen nagusi. Bueno, hoxe bitxikeri bezala. Bueno, esan dezaket, igoeran zatik handina, ia dena, egina daukeula. Falta zaiguna da, bakarrik hemendik ermitea eta hortxe ondon daun txontxor hortaraxe ailatzea. Bueno, izardi pixkat atea ondoren, ikusten duzun bezala iritsi gea, Sandonatuko ermitea. Halare, ez da eskusoinukin ihotzen naizen lehenengo aldia. Abuztun ospatzen da hemen bere eguna, eta meza bat egiten du hemen ermitan, eta azkeneko urtetan etorri naiz ni soinuarekin pixkat, meza hori apaintzea edo. Eta baita ere, Andoni Barbarinek bere 3000. Aldie Sandonatuko igoera egiten zula, nik soinukin pixkat alaitzeko asmokin soinu ekarri nun baita, eta hortxe ospatu gendun merezizun bezala. Mendik ikusten dien biztak, alde hortan Iruña eta Monrealiko Iga, eta gero, hemen beheko alden Urbasa, eta han atzeko alde hartan Monkaio, Zaragozako mendik altuna eta Soriakoa baita, bin mugan bai da. Gero hor Lizarraldeko Johar da horiek, eta gero alderri hartan, han San Lorenzo, Riojako mendirik altuena, eta hor beran Tunela eta Sakana. Unanu, Dorrau, Lizarraga, Etxarri, Altsasu arteko herrik, hor Aratz eta Izgorri, eta hemen barrun ez dakit ezer askoik ikusiko den, argitasun gutxi doi da hemen. Hau da refugioa, hor beko zue, eta gero hemen ermitako atea itxite hoten da, bakarrik irikitzen da abuztuko meza hortarako, eta uartearrak daramate hemengo mantenimentu eta pixkat. Eta hor daude bi santu, ez dau Sandonato bakarrik, Sandonato eta San Cayetano. Arazoa da, ez dakigula zein dan zein. Zatik nahi esan ziatenez, bat obispoa zan eta bestea ez, baina biak dute hor mitra edo burugaineko zea hori. Hortxe utziko dugu. Bakarrik esan behar dizut, hau da, Naparroko ermitarik garaiena, altuena. 1984 metro. Lehen esan dizut bi santu darela, Donato eta Cayetano, baina protagonismo guztie Donatok eman zon, kategoria handi daukiko zon edo, ez dakit. Han Pirineok ikusten die txuri-txuri, ez dakit, hemen kamarakin aprezioko da, baina ni garbi ikusten behintzat. Esango dizut, mendiarekin erlazionatutako doinu eta kanta asko ditugula. Adibidez, Anbototik Oizera, Kepa Junkerana, Anbototik Gorbeara, Tapia Taleturiana, mendirik mendi, mendian gora aritza, mendizaleak aurrera. Baina, denetan ezagunena, zalantzai gabe, ikusi mendizaleak. Sabin López de Gereño, 1951 jaiotako, Bilbon jaiotako musika egilea, berea da doinue. Kantatzen da leku guzitan, Labriteko frontoian ebai, nahi grazia handik ingo ez badite, pelota partidutan olako hotxak eta kanturriadak, baina hori, gogoratu, Sabin López de Gereño dala. Naiz eta Ondarruko Argoitia nahi arreba gogoratzen zea, haiek zabaldu zuten gehien bat, eta geroztik, oso ezaguna, eta Etxaun Iruri agur zuberoa bezalaxe, oso kantatua.
animatzen baldin bagea, Euskal Herriko erdiguneaino iristen gean. Bueno, alau gea, hoxe daba, Euskal Herriko erdigunea. Bertan erdi harri bat jarrita dau, eta ingurun harrizko borobil batzuk egina daude. Leku hontatik, esango dizut gaur agur. Bueno, sinistuko diazu, auspoa berotu detela, baina inpernuko auspoa ez, nire auspoa. Zatik azken finen, igoera eta Euskal Herriko erdigunea jun, eta buelta eta soinu honek ez do ikaragarri pixatzen, baina guztira 21 kilometro atera zaizkit, eta nekatu naiz. Bueno, eta beste gauza bat esan nahi nizun baita. Ilusio haundikin hasi nintzen proiektu hau, eta ilusio haundigokin jarraitzen dut. Gaur, 20. saioa burutu dugu, eta 20 saio egin ditugu asteik aste. 20 astetan 20 saio. Eta pixka bat hori izan nik nire buruari jarri nion erronka. Baina erronka horrek azkenen nik nahi baino gehiago eskatzen dit. Eta ilusioa eta borondate on guztie jartzen ditut, baina ez detena nahi da konpromiso horrek ni erretzea. Eta orduan, erabaki bat hartu dut. Astero zintzilikatu ordez, hemendik aurrea saiatuko naiz hilabetero zintzilikatzen. Nik ez dut ez da gehiegi ito nahi. Eta orain arte ondo noa, baina azkeneko saio hauetan nabaritzen dut egin behar bat bezala, eta ez dut nahi horrela hartu, lasaiago hartu nahi ditut, eta espero dut zuk entenditzea. Eta guzti hori esan da, urrun arte, eta ondo izan bitarte.